kanpainan zehar, mezu bat luzatu nahi izan diogu Euskal jendarteari. Euskal Herria Bilduren hautagaitza, Euskal Herria Bildurentzat boska, borrokarako boska bada. Eraldaketa soziala eta burujabetza osoa dira gure eredua. Pertsona guztien eskubide guztiak aitortu eta bermatuko dituena. Krisiak kolpaturiko sektorekin bat egiten dugu. Borrokan dauden langileekin, etorkinekin, eredu honek bigarren mailako pertsona bihurtzen dituen emakumeekin, eta etorkizunaren alde borrokan ari diren gazteekin. Euskal Herria errebeldearen ahotsa eta bozgoragailua izan nahi dugu Europako Parlamentuan. Euskal Herrian burutzen ditugun borroka guztiak eraman nahi ditugu Europara. Kanpainaren amaieran gauden honetan, azken deialdi bat egin nahi genuke. Igandean, ezkerreko bozka bat bera ere ezin da etxean gelditu. Mobilizazio eguna da igandekoa. Herri zein pertsona gisa dagozkigun eskubideak ukatzen dizkigutenei aski da esateko eguna da. Eta horretarako tresna bakarra Euskal Herria Bilduren bozka da. 25ean, bozka dezagun merkatuei, politikari ustelei eta patronalari min egiten diena. 25ean, bozka dezagun Euskal Herria Bildu.